Osasun mentala, gazteok bizi dugun prekarizazio prozesuaren beste aurpegi bat da. Gazteok bizi dugun prekarizazio prozesu orokortu hau, gure bizitzako elementu guztiak ukitzen ditu. Honek, etorkizunerako ezinegona eta espektatiba falta sortzen du. Ez da kasualitatea, gazteok izatea, kontratu prekarioenak jasotzen ditugunak, baita ere, 27-28 urtera arte, emantzipaziorako ezintasuna dugunok izatea. Azken finean, sistema kapitalista ziopatarkalaren barruan fundamentazko paper bat jokatzen dugu eta honen erreprodukzioan. Gaur egun, osasun sistema publikoa eta bere hartatze psikologikoa gainezka dago. Eta zerbitzu psikologikoaren ia osotasuna esku pribatuetan dago gaur egun. Bueno, osasunbidearen ateetan guzti hau salatu genuen eta hortik aurrera bestelako hitzaldi tailer edo ekimenen bidez honi guztiari forma eman nahi izan diogu. Azken finean gure desioa da etorkizunerako euskal gazteriak berreskuratu nahi dituen bizi baldintza duinen horren irudikatzea eta eraikitzea. Honen guztiagatik ekainaren 15ean Iruñerriko gazteok kalera aterako gara etorkizunerako bizitza duinak aldarrikatzeko, bai eta bestelako errealitate eta eredu bat posiblea dela irudikatzeko.